Asier Arteaga, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko. Eskerrik asko hiri etortzegatik, hemen etorri aiz pelotakin. Bueno, Arteaga bigarrena bezala ibili aiz, guain pelotari hoia aiz. Eta pelotan beti, bueno, pelotan eskiroletan generalian, beti hor bai ariketak, indarrak, korrika eta historia asko, baina askotan pelota hau zaitu berdi jau, ez da? Bai, nik uste nire esperientzigatik bentsat hoi ikasietela, beti garrantzia honen emateio, bai alimentazio eta bai entramentoa, baina honek ez da ondo funtzionatzen, gainantzeko guztia ez duk ondo. Hori motor zentrala, ez da? Usten dia gaudekela, baina hau gaberez dik ez errekiten lana, ez da? Bai, nik hoi ikusit, hau funtzionatzen dikene, nik motibo dut, entrantza joteko, entramentu honak iteitu, partidutan lasai jokatzen dek, ondo jokatzen dek, alimentatzeko garbi dazkak, ze jan, zer ez jan, hau pixka nastua zebilekenen, dana nazten dek, ez da? Dena alrebesten dek. Ba, adi lagunak, saio paregabia dator, Asier coach lanetan ibiltzen da, jenden burua zaitzen, eta gauze, zukalden zemuz moldatzea aiz? Bueno, moldatze gaitu. Moldatze gaitu? Ikusiko jo, asko zintzen. Ba, ikusiko zue. Bueno, ingo deuna da antxioa bereziak. Ingo dituguna da garbitu, iriki erditikan, espina atea, eta, bueno, pixkat uretan lagako ditugu, bere odolak eta askatzeko, gero bertara atea, bixarrak eta ondo kendu, eta ontzi hontan jarriko deu, limoian birrindurakin, zukuakin, eta batzuia txikitutare bai bertara botako deu. Eta hoi ontzen lagako deu. Gio zeingo deu, hemen dakau irina, ogi xetua, eta baratzuri hautza. Ingo ditugu, 3 osagaiak, perexil pixkatekin nastu, bertatik pasa, prigitu eta plateraratu. Eta plateraratzeko garaian, hemen ospinetako bat prestatuko deu, ingo deuna da piperra boi pepitak atea eta piperra moztu, tomate ire bai pepitak atea eta salak enduta lauki txikitanin, oliba beltzake bai, bertara olilua, ospina, gatza, eta gero hori helauriko deu, antxuan gainetik botatzeko. Eta lagungarri ingo jo, entxalada hola beresi bat. Azena joan entxalada ingo deu, ingo deuna da garbitu, busketetan moztu, egosi, eta behin egosita da honian, platerian jarri, gazta pixka raiatu gainetikan, gatza olilua, eta antxuan onduan lagungarri. Ados? Hola, errexe emateik. Errexe emateik? Errexe izan da, lasa jo nahi. Izegatikan, zenbat urte azkak, Asier, guantxe hor bereze, euki alko guan egotia guantxe guandikan hor buru belarri txapelketetan, ez da? Bai, adinez bai. Eta segertatu guan, burua, lezioen bat, o ez burua, bai, nik uste, lesioak bai, baina batez ere buruan, ez duen ondo jakin gestionatzen espresioa, espektatiba hondik, nahi eta ezin bat ez, pixkat obsesio bat bai, obsesio puntxu bat, perfekzio autoexigentziako bat, eta... Horrek azenean atzia itik, ez da? Nahi perfektua izan, eta perfektu baino inberdiu lan hain, goxatu eta aurre hain, ez da? Hori, azkenen saltzeiz bukle baten, ostras, goizetan entrenatu, atxaletan entrenatu, eta generatzen duk ere burui presio bat, eta azkenen nahi horret, gehizko nahi horrek eten dikenak motxila hondi bat, eta gero partiduko garaien, honek hau txautia, o tentsionatzia, eta irrerendu da ezatazia. Bueno, hor, guain hori, puxketetan nin. Bale, Asier? Hori. Aurrenengo kortia izatek, gainean jarri, hori, guandikan, bueltaka ibiltzek eta azan nio borobilak, eta aurrenengo mosketa hori, peligrosu izatek. Gero ja behin, erditi moztutakoan, ja ondo. Behatza ez dio moztu, Oide. Eta, noiz hartzen dek desizioa esatekela, guain nia jarriko nau kotx bezala, ze ikasten dek, ze kurson bat iten dek, zo zeiten dek, eme ontan buru belarri jartzeko? Nik, ikusi baino gehiago itziaken ikarri gustatu. Eta ez bakarrik kirolako, bizitzarako bat ez. Coaching mundua eta nahi izatezian, irakurtzak liburu hau hilabete baten, o bilabete. Ni 15 egunen ja irakurretan da, maila gehiago. Eta gustau intziaken ikaragarri. Nio, karai hartzen uste nima, frakasatzen dit, o kontentu gatu nahi, eta baina zeni izan bartziot nola pentsatu berri. Ni zeni landu bartziot, ez? Hoi joan nire karai harteko, eta, bueno, hoi azkenen da lanketa bat resinifikatzen dek nire iraganen ze gertatu zaiken, eta ez dek frakasatu bena izanako, baizik eta gauza asko gaizkin ditutelako, badakit nola ez. Gaizki, gertatu dian bezala, eta aurra betu biatek azkenean, ez da? Nik esango gaizki pentsatu nulako momentu askotan, nulako jakin gestionatzen egoera asko, bueno, horri esker ikasi dut, horri esker dakit nola ez dian inber gauzak, eta nola egin bertxu. Bain tomatia zuritukoek, bale? Oso ondo. Behin zuritzeken ian, lehen ez betu hau zerradunakin ondo zuritza, lixuakin kosta itzea, baina zerradunakin oso ondo. Ungo izola, bueltaka, dena zuritu eta gio, ingo ekenaek. Erdikan moztu,
iriki eta pepita kendu. De Vale, acuerdo. pepita kenduko jo eta bakarriko jau mamilla txikitu, vale? Bakarrikan mamilla. Korte bakarra erditik gaino zoa. Bai, korte bakarra erdila, goiarakin ateatzen ditu pepitak, Pepita eta gero guzti. ja mai gainean txikitu iten dego, vale? Perfecto. Eta nola eratzea subkonstiente hori, nola itea, lana ez tegarresa izan behar, ez da? Ez, ikontotei, ni pentsatzen baldin banago, hainaiz galtzen, hauxe, momentu presentea, hau iteko. Orduan, nire burua bidaiatu etorkizunea, eta jartzen etorkizun negatibo batea, hau pasatzen bazaitu ezak eta beldura sortzen dut, o iraganea, bai, orduan da gutxiko pentsatu, ia orduan da presentego, eta egiten degen ekintza jo hobeto egiten nahi aiz. Orduan probalegoak emaitza honak lortzea bizitzan. Bizitzan eta kirolean. Bukatu dege jo, Seba? Bai, zemuzua? Lagunduko dit? Pasako izkit. Oso ondo. Beitu, hemen? Beitu, anainek geho, pepita hauek, dotore gelditzitu gaino gaina. Hola, jartzituko hola, ustek, hola, pepitatxoak. Eta goituk, beste gainuntzeko areagatea, beitu, zukin goituzuna da, pepitak gatea, eta nik hau xietu. Perfecto, vale. Venga, bi hau pasako izkit. Horidek. Eta hau xietu gaina ni txiki-txiki, eta hemen sartuko jau. Azkenen, ire uneko unen maten nahi baldin baiz, ire uneko maten dek, eta gero irabazi do galdu ingo dek. Baina, oidek ire gaur uneko eunan datu bat. Ni hau merezi dit gaur egun, bai? Eta nik emaitza batzuk nahi badizkit gehiago bizitza honetan, inbarriten nahi, ni nire rendimendu. Eta okerra egiten baek, Ire marka okertu egiten baek, orduan bai pixka eta zarratu berra izirekin. Nola hartu berdek. Tristetu bai, eta nebe negarintzak. Eta soltatu zak eta intzen negarra. Baina, hankak lurrian jarri eta jakin una hon. Eta negarra bustutzea izenen, ikusten dek ja astez gauza beste modu bat ikusten. Klarifikatzituk ideiak. Eta orduan zuten, bale, hau dek nire gaur egun honua, eta bain, ze objektu dazketa hor berriroa, sortzen den motivazioa, berrize, progresua. Ondo, asier, ondo. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da. Hemen, irina, ogixetua, baratzuri hauta eta pesila botakoet, gero, antxuak bertati pasa, eta prejitu ingoitu. Hemen, berotzen dakat, pixkat energiak ello emango jot, eta ikingo gena de piperrai iriki, pepita gatea, eta berta botako txikitu eta piper guztia, eta olio batzuk ebai, eta gero olioa botako dugu bertara, eta gatza, eta bagoz danakin aurreaka. Lagunak hemen, buelta eta buelta ingoitugu, Baina bak izu, anisak izakin da kontu zibilia behar da, laguantxe antxuak, gordin-gordinikan jan nahi baituzu eta gustatzen baizaizue, ia, hola, hartuta jan, hobeto da izostia, Zeratik amestela, arrazok etortzia daude. Eta ikusen txukun, olioa bota honea, zorrota garra bat, Tan ez teberabliko, pixka bakarka. Bueno, Asier, kontaiguk, irekin kontaktuan jartzeko norbaitek laguntza bihar bai, nundik noa topatuko jau? Bueno, oain egite esan nahiko topen abil, baina Instagramen bidez naixer artea jarrita, Instagramen, edo eta bestela, WhatsAppa edo hortikan emango izut eta telefonoz ere bai. Vale, alde guztitatik ez da? Bai. Bueno, launak, behitu hemen antxuak ze alinautein ditugun, hor pla inda, baina era berezi batian, eta aldi berian asko ikasi. Eskerrik asko iri. Jarraitzalde pelotan jolazten. Atzeko txoko nola pixka, zer dira pixka botatzeko nigan oikentzeko. Torri eizautza eta trinketen ningo jau. Bazkaia guatuko jo. Bazkaia zeuru baiet. Bueno, agur. Venga, jo.